amets baten alde borroka egiteko, nik uste Errealaren egoera eta Errealaren historia izan dela. Azkenean, txiki-txikitatik bizi izan dut Erreala lehen mailan, eta bueno, amets hori izan dut beti Errealean jokatzekoa, eta gero, bigarren mailara jetzi zenetik, are eta gehiago, ez? Amets hori, lehen mailara taldea bueltatzea eta Errealean jokatzea. Nik esango nuke Beasain nire herria dela, ez? Txikitatik gogoratzen dudan herria, bertan hasi naiz eta bueno, beti bihotzean edukiko dudan herri bat da, ez? Eta gertakari bat agian Donostian, gogoratzen dut Liga bigarren amaitu zuen urtea Errealak eta festa handi bat ospatu zela eta egun hori gogoratzen dut.